Den-denon adalogoa, jaiotzetik handi egin arte. Eta kolore bakoitzak bere esanahia du. Aurre eskola. Bizitzan uzten dugun ugara. Aurre hezkuntza. Gure mundua argitzen duten eguzki-izpiak. Lehen hezkuntza. Haizearekin mugimenduan dabiltzan hostoak. DHI. Lurren errotuta dauden sustraiak etorkizuna eraikitzen. Lanbide heziketa. Aukeraz beteriko liburu berriak. Zuk egiten duzu Zumaiako Herri Eskola. Eskerrik asko. Zumaiako Herri Eskola, Euskal Eskola Publikoa, denok osatzen dugu. Aniztasunak, jakinminak, elkarlanak eta bizi ditugun erronka bakoitzak gure hezkuntza aberasten dute. Zero eta 20 urte bitartean, elkarrekin eskutik helduta, bidean aurkitzen ditugun erronkei aurre egiteko indartsuagoak gara. FM 106.9 sintonian zaude. Laster hasiko da Iskira-miskira irrati saioa. ¡Órale, Matilda! ¡Ay, Matilda! Cuando la de Jimena se ría, estaba contenta. Sobre aquí ni costero, cero vas a enfermar. ¡Ay, Matilda! LH osoa eginda laburra, eta irratsaioa izango da gurra, lara lara, lara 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 lara, izango da gurra. DBH-en egingo ditugu lagunak, eta pasako dira oso azkar egunak, la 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 la, la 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 la, oso azkar egunak. Disfrutatzeko daude Zumaian biondartza, gogotxo gaude eta egingo deudantza, la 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 la, la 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 la, egingo deudantza. Eskolan urte hauek izan dia gogorrak, eta behar ditugu guk behingo zoporrak, lara lara, lara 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 lara, guk behingo zoporrak.
Limiterik ez da, alkola eta besta, estasia, daude alberoa. Foralak alertan, direnean dene erragada. Kaixo entzuleok, ongi etorri iskira miskire irratsaiora. 107.9 sintonian gaude. Oraingoan, LH zeidekoek egingo dugu irratsaioa. Aurtengo azkena izango da, baita gure LH-ko azkena ere. Gaurkoan, Julen, Jokin, Iker, Sara, Luke Manterola, Luke Nozanbela, Paula, Karen, Naroa, Xuban, Amaia eta Nina Uizar izango gara protagonistak. Eta zertaz ez egingo dugu irratsaioan, Izar? Horoskopoa, udarako planak, historia beldurgarriak, LH-ko ibilbidea, urpekaritza, urtebetetzeak, lehiaketa, eta noski, aurreko irratsaioko irabazleak. Aurrera ekipo! Luken, ez duzu nabaritu azken aldean izugarrizko beroa egiten duela? Bai, egia da, lasterruda datorrelako. Noiz hasten da bau da? Ekainaren 21, eskola bukatu eta gero. Ez dakit badakizuen, baina ekainaren 21 udako solstizioa da ipar hemisferioan. Hau da, urteko urtarorik beroenaren hasiera. Eta urteko egunik luzeena ere bada. Hego hemisferioan berriz, neguaren hasiera da, eta urteko egun motzena izango dute. Egun horretan, iparraldean eguzkia bere deklinaziorik handienera iristen da, eta horrek esan nahi du lurra bere orbitaren posizioan dagoela, eta horri esker ipar hemisferiak eguzkiarik gehien jasotzen duela. Oso interesgarria, baina, ai ama, pentsatzen jarrita nik oraindik ez ditut planak udarako. Zuk bai? Zumaian plan asko egin ditzakegu, surf ikastaroak daude, uztailean zehar musika zein kirol udalekoak egoten dira, eta eskolan egiten diren udalekoak ere badaude. Egia da, baina ni ez naiz apuntatu udalekoetan. Gainera, ez zaizkit gustatzen monitoreak dauden ekintzak. Nahiago izaten dut bakarrik edo lagunekin joan. Orduan, Zumaiko hondartzetara, igerilekura edo mendira joan zaitezke. Arranplan bainatu, arrantzara joan, flixeko barkuan ibili, piknik bat egin, bizikletan ibili, paseo bat eman, eta gauza gehiago. Egia da, plan asko egin daitezke Zumaian, eta gainera denbora asko daukagu udaraz gozatzeko. Hala ere, aukeran nahiago oporretan 9 hilabete egon eta eskolan 3. Ha, nik ere bai, Jokin. Hala ere, 2 hilabete hauetan udaraz gozatu behar da. Ze ondo ez da Izar, oporra, eguzkia, denbora librea. Bai, laizter bainatu ahal izango gara eta hondartzaz ere gozatu dezakegu. Eskerrik asko Jokin eta Luken, orain musika apur bat. Liburu bat, susurla batero, aur baten oiua. Bidegira den arteko talkatik berriro sortu den mundua. Eskurik esku lore bat, harri bat, mezu bat jaso eta beste bat ipasa. Amaierarik ez duen musu baten arnasa. Beste behin itxasoan, beste behin kantu berri bat, beste behin lauteiatu. Luken, konturatu azara hurrengo urtean DBH-era goazera eta gure azkenengo irratsaioa dela? Bai, noski, eharra pena. Hemen dauzkagu gaurkoan Naroa eta Sara LH-ko ibilbideaz hitz egiteko. Kaixo, gu Naroa eta Sara gara, eta Izarrek esan bezala, LH-ko ibilbideari buruz hitz egingo dugu. Hori da, gogoratzen alduzu Arantxa LH bat eta bian? Bai, egunera ardudunak egutegian temperatura neurtzen zuen eta zer eguraldi egiten zuen apuntatzen zuen. Oso divertigarria zen. Eta Jose LH-iruan gogoratzen naiz asko erakutsi zidan matematikari buruz. 6 bider 8, 58. Eta ordu digitala erakurtzen ere erakutsi zigun. Oso ondo pasatzen genuen berarekin, eta gure matematikako lehen froga berarekin egin genuen. Eta Maria, LH lauan eduki genuen irakaslea, eta orain eskolako zuzendaria. Oso atsegina da, hainbat gauza erakutsi zizkigun eta askoitiko makarro izeneko pasta batzuk ekarri zizkigun azken egunan. Oso onak zeuden.
Eta Josune LH bostean gure euskara eta gazteko irakaslea. Oso jatorra zen eta asko gogoratzen gara berarekin. Eskerrik asko Aran inglesen erakutsitako guztiagatik. Zuk esaten duzun bezala, easy peasy lemon squeezy. Oso ondo pasa dugu zurekin ikastuta honetan. Baita ere Unai, heziketa fisikoko irakaslea, LH6an. Hainbat gauza landu ditugu berarekin eta asko eskertzen dugu. Eta nola astu Anadelias. Zuri esker txirulari aparta gara eta musika oso ondo erakutsi diguzu. Yolanda, Gaizka eta Yolando niri ere eskerrak eman nahi dizkiegu gure hizkuntzetako irakasleak izateagaitik. Azkenik libe daukagu. LH5 eta LH6ko gure irakaslea. Oso irakasle divertigarria da. Asko erakutsi digu eta debatxerako oso prestatuta utzi gaitu. Bai, asko maite dugu. Oso irakasle ona da eta bihotzen edukiko dugu benetan. Eskerrik asko libe, jarraitu horrela. Eskerrak ere gure praktikalariei, Julen, Ola, Jurgi eta Izaro. Gainera Izarok azkenengo gunean animalia formako borragoma batzuk ekarri zizkigun. Bueno, eskerrik asko honetan hain praktikaleonak izateagatik. Amaitzeko, eskerrik asko beste irakasle guztiei eman dizkiguzuen abenturen gaitik, hainbeste erakusteagaitik eta hain pertsona onak izateagaitik. Eskerrik asko zuen Aro eta Sara, baina orain irratsaioan urpekaritzari buruz hitz egiten jarraituko dugu. Aurren Amaia eta Karen. Bederatziak tamar, uda aste datoan, goiz batean, ametxekin borroka. Oeraino eguzkia, talboan norbait daukat urrumaka, banoak aurkoa egun handiara, talagunak tabernan direla dio maizak, agian, berandu noa, hiperloze hostia aldiro azkena, venga bagoa, errepidean geldikaritzak gara, leio bat bera eta oiu bat kanpora, errepidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan, haztuko ez dugu lura, haztuko ez dugu. Karen, gogoratzen alzara ze planek genuen aurreko asteartean? Bai, noski gogoratzen naizela. Oso ondo pasa genuen eta oso esperientzia polita izan zen. Kontatu. Aurreko asteartean ekainaren 10ean urpekaritza egitera joan ginen LH6deko ikasleok. Urpekaritza saioa Zumaiako Porikialdegian izan zen. Goizeko 10:30 12:30 arte aritu ginen txipli-txapla. Baina, aizu, entzuleak, ba aldakizu zer den urpekaritza? Urpekaritza urrazpian barnenatzeko jarduera da, bai itsasoa aintzira edo ibaietan. Itsasokoari batzuetan zehatzago itsaspekaritza deritzo, ekipamentu bereziaren laguntzarekin edo gabe ekin daiteke. Urpekaritza egiteko modu bati buruz hitz egingo dut. Apnea. Grezierako arnasarik gabe hitzetik eratorria. Urpekaritza libre bezala ere ezagutzen da, eta eskafandra izeneko ekipo batekin egiten da. Hori da, guk ekintza lehen esan bezala, igerilekuan egin genuen, bikoteka jarri ginen, monitorea eta gutako norbait, baina batek bakarrik eramaten zuen botila bizkarrean. Txaleko moduko bat ere jarri genuen, jarri ziguten botilari lotuta eta betaurrekoak eta aletak hartuta buzatu egin genuen. Hasieran beldurra handia izan genuen, baina gero trukillo harrapatu genion eta barre asko ere egin genuen. Jolas batzuk ere egin genituen binaka. Erreguladorea partekatu behar genuen urazpian geundela. Erreguladorea ahoan sartzen den osagarri bat da. Urazpian arnastea ahalbideratzen duena. Bakoitzak arnaza 3 aldiz hartu eta besteari pasatzen zion erreguladorea. Bitartean bestea ere gabe egon behar zen urazpian, apnea egiten. Piztina txikian ere ibili ginen jolasean. Ederki pasa genuen. Hala da, bai, ekintza oso polita izan zen. Eskerrik asko Amaia eta Karen. Musika apur bat eta Paula eta Xuanekin uzten zaituztegu. Horoskopoarekin datoz gaurkoan. Ea zer kontatzen diguten. Adie! Zuaiz baten azalean idatziko ditugu gure izenak, azkenengo abuztu hartan bezala. Oiuka bestuko ditugu berriz, gatiburen onenak, esan auzoko gaur gauak, 24 ordu ditula. Sopelatik infernura, entzungo dira gure izenak, eberetziko gara hartan bezala. Liburutan ez dagoen behin ikasten dena, gaurkoa ezina izango da.
Kaixo, egun hauetako batean zer gertatuko zaizuen jakin nahi alduzu, Adi, Capricornio, txorikaka bat eroriko zaizu burura aste hontan. Akuario, gaur jolasten ari zaren bitartean lokatzetara eroriko zara. Piscis, azterketa erdian negarrez hasiko zara erantzunak ez dakizkizulako. Aries, urrengo azterketan 10 bat aterako duzu. Tauro, urrengo larun batean zure jertxe gustokoen apurtuko zaizu eta gurasoek bronka botako dizute. Geminis, zure urte betetze egunean bizikleta bat oparituko dizute, baina euria egingo duenez ezingo duzu erabili. Kantzer, tablet bat erosiko dizute, baina dutxan musika entzuten ari zaren bitartean, tableta busti eta ondatu egingo zaizu. Leo, bihar goizean zure amak zigortu egingo zaitu baineran kaka egitagaitik. Virgo, urrengo astiralean zure crasheri deklaratuko zara, baina ez esango dizu. Libra, ekainako 23an portaventurara joango zara. Eskorpio, bihar lurrean 15 euro aurkituko dituzu. Sagitario, azterketan 10 bat aterako duzu eta gurasoek 10 euro emango dizkizute. Haze informazio pila, espero dut niri ez gertatzea horrelako ezer. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian. Zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila. Aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika. Honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira. Besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zaietan. Jakin bazenu zure bihurri opegi hori, zenbat gustatzen zaidan. Besoak zabalik, ezea zalean, adrenalina zaietan. Bihotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparrorratzik eskutan. Suzko enoberak bihurtzen gara. Suzko enoberak gauaren babese. Izar, badakizu lehenkoan Karenek beldurrezko istorio batzuko kontatu zizkidala? Bai, eta gaurkoan gure entzulerek ere entzun ahal izango dituzte. Hala da, Izar. Ikerrekin batera aurrekoan Lukeni kontatutako guztia kontatuko dut. Ui, ze beldurra. Gaur hoean nagoenean pelutxe askokin egingo du lo. Bazen behin bikote bat kotxean zioana kurba batetik eta neska bat ikusi zuten autostope egiten. Bikotea kotxera igotzeko esan zion. Neska kotxera igo zen eta eskerrak eman zizkien. Gero, konturatu ziren neskak oso arropa arraroa zeukala, eta berarekin hitz egiten hasi zirenean, atzera begiratu zuten eta neska ez zegoen. Historia hau La Niña de la Curva izenarekin ezagutzen da. Ama, ze beldurra, baina eskerrak historia ez dela erreala. Orain Karenek beldurrezko beste historia aurkeztuko digu. Hori da, gertakizun hau 2001 gertatu zen. Neska bat bere logelan zegoen YouTubeko bideo bat grabatzen eta logela txukuntzen, baina ez zuen espero berazkeneko bideo izango zenik. Konturatu gabe, 2 ispilu jarri zituen parez pare, eta ispilu batean bestea islatzen zen. Islatzen zena supermerkatu bateko pasillo bukatu ezina zen. Neskak beso ispiluan sartu zuen, eta ondoren gorputza, eta supermerkatuan harrapatuta geratu zen. Hala hori benetan gertatu zen. Ez, kontatu dugun dena gezurra da, lasai, ez bildurtu hainbeste. Ni badu beste bat. Bazen behin neska bat txikitik koiare bat zuena. Bere mutil lagunak beti esaten zion kendu koiar hori. Eta neskak ezetz esaten zion, ez zuelako inoiz kenduko. Pixkanaka bere mutila koiara kentzena saiatzen zen neska distraituta zegoenean. Egun batean igogailu baten zeuden eta lortu egin zuen. Neskari bat batean burua erositzaion. Momentuan konturatu zen bere neska maniki bat zela. Buf, benetan berriro beldurra pasa dut. Orain urte betetzei buruz hitz egingo dugu Amaiak. Aurrera! Orain, eskolako urte betetzen berri emango dizuet. Az gaitezen. LH iruako igorduranek ekainaren 17an 9 urte beteko ditu.
LH irudeko ekainkabezak ekainaren 24ean 9 urte egingo ditu. Eki Rubiok, Enaitz Rubiok eta Alizia Driozolako 9 urte beteko dituzte. Eta azkeniki Beta Izpurak ere 30ean 9 urte beteko ditu. LH lau beko Nora Alkortak ekainaren 22ean 10 urte beteko ditu. LH lau zeko Oliver Gonzálezek ekainaren 17ean 10 urte beteko ditu eta Arantzazu irakasleak ekainaren 19ean 55 urte beteko ditu. LH bost zeko Xue Zorraluzek ekainaren 19ean 11 urte beteko ditu. LH 6 ako Sare Barberok ekainaren 24ean 12 urte beteko ditu. LH 6 beko Xuban Martijak ekainaren 23ean 12 urte beteko ditu. LH 6 zeko Ekaintxintxillak ekainaren 26ean 12 urte beteko ditu. LH 6 deko Amaia Redondok ekainaren 20ean 12 urte beteko ditu. Eta Naroa Osak ekainaren 22ean 12 urte beteko ditu. Zorionak guztioi! Zorionak bai, orain denok itxaroten ari zineten momentua iritsi da. Hori da, irratsaioa amaitzer dago, eta denok dakizuen bezala lehiaketaren ordua iritsi da. Zein izango da aste honetako galderaren erantzuna eta irabazleak? Julenekin uzten zaituztegu. Desastre bat, iparrik gabeko mapazar bat, zunigantan izuda. Kaixo, ni Julen naiz eta aurreko asteko galderen irabazleak aipatuko ditut orain. Sorte on guztioi. 3. eta 4. mailetako irabazlea Lauako Irantzu Mendez izan da. Eta 5. eta 6. mailakoen irabazlea 6 beko Enara González izan da. Zorionak bioi, saria jasotzera 6 zegelara joan behar duzue. Eta orain galderen unea iritsi zaigu. Ea erne egon zareten. 3. eta 4. mailakoentza galdera. Zein irakasle eduki genuen 4. mailan? Berriro errepikatuko dut galdera. Zein irakasle eduki genuen 4. mailan? 5. eta 6. mailakoentza galdera. Non egiten da normalean urpekaritza? Berriro errepikatuko dut galdera. Non egiten da normalean urpekaritza? Zorionak bikote, gogoratu 6 gelatik pasa behar zaretela oparia jasotzera. Erantzunak berriz gure gelara ekarri, hau da, 6D gelara. Bai, hori da. Eta azken irratsaioa denez, eta hala ere lehiaketa egitea erabaki dugunez, bira irabazle hautatu eta guk eramango dizkiegu opariak aste honetan zehar. Eskerrik asko berriz irratsaioa entzutagaitik. Ondo pasa oporretan eta ziur elkar ikusiko dugula. Agur! Denborak behatzartean ies egiten zigun arren, bitan pentsatu gabe itzuliko nintzen. Onartu dezagun, betirako ziren uneaiek, aspaldi desagertu ziren. Esan nizun, agur, agur, mon amour, honek atzera bueltarik ez du. Agur, agur, esan nizun,
Ja